Arratsaldeon ikusle, zer moduz, ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur uztailak 24, astelena, asteragoa egunak utzi dizkigun lerroburuekin. Nafarroako parlamentuak aho batez babestu du kontu ganberaren jarduna, Espainiako kontu auzitegiari kargu hartu diote eta eskatu duena neurriz gainekoa dela esan. Euskararen datuak hobetzen ari dira Nafarroak, inkestak eta neurketak diotenez ezagutza handitzen ari da orokorrean. Ana Ollo herritarrekiko eta erakundekiko harremanetarako kontseilariak adierazi du euskarari dagokion leku emateko lan egiten ari direla. Martxan jartzeko baimena eman diote Azteoir taldeko autobus transfoboari. Festen osteko irakurketa eta balantze egun hauetan, EH Bilduk azken Sanferminetan erasoak jasoan dituzten 12 emakume hauenganako elkartasuna adierazi nahi du. Zibibo sarearen udako proposamenen artean argazkigintza, informatika, patinajea, arte plastikoak, zumba, yoga eta pilates. Astelen honetako albisteekin hasteko, Nafarroako parlamentuak aho batez babestu du kontu ganberaren jarduna. Espainiako kontu auzitegiari kargu hartu diote eta esan berak eskatu duena neurriz gainekoa dela. Nafarroako parlamentuko alderdi guztiek onartu zuten kontuen ganberaren jarduna defendatu eta Espainiako kontu auzitegiarena deitoratzen duen adierazpena funtsean Nafarroako erakundeen eta foru hobekuntzaren defentsa egiten da bertan eta Espainiako kontu auzitegiaren presidenteak Uxue Barkos Nafarroakoari egindako eskakizuna neurriz gainekoa dela esan. Madrilgo kontu auzitegiak joan den ekainan eskatu zion Iruñeko gobernuari 2014ko eta 2015ko finantza informazioa. Barkosen gobernuak ezezko eman zion orduan, legediaren arabera eskumen hori Nafarroako kontu ganberanera dela argudiatuta. Polemika eragin zuen aferak, Nafarroako gobernuak bere burua errebelde deklaratu zuela argudiatu zuen El País egunkariak. Barkosek erantzun zuen esanez, zaila dela burua errebelde deklaratzea egiten ari zenena legea betetzea bada. Espainiako kontu auzitegiak ordea ez du amore eman, auzitegi horretako presidente Ramon Álvarez de Mirandak eskutitz bat bidali dio aste honetan bertan Barkos Nafarroakoari. Hor, berriro eskatu dio finantza informazioa eta adierazitako epean informazio hori jaso ezean dagozkion neurriak hartuko dituela jakinarazi. Nafarroako parlamentuko mai eta bozeramaileen batzordea urgentziaz bildu ziren pasaden ostiralean eta UPNek geroa baik EH Bilduk ahalduguk, PSNek, PPNek eta Ezkerrak aho batez onartutako adierazpena izan zen Madrili emaniko erantzuna. Hor, nabarmendu dute, kontuen ganberarena dela Nafarroako organo fiskalizatzailea eta Espainiako kontu auzitegiaren eskakizunak foru hobekuntzan adostutako legezko esparruak gainditzen duela. Bakoitzak bere erara, baina Nafarroako erakundeen eta foru hobekuntzaren alde egin dute alderdiek. UPNeko presidente Javier Espartzak Nafarroako gobernuaren eskumenak defendatu ditu eta sortu den arazoa hitz eginez konpontzaren alde agertu da. Koldo Martínez geroa baiko eledunak esan du Espainiako gobernuaren eraso birzentralizatzailea izan daitekela. Bakartxo Ruiz EH Bildukoak berriz eraso birzentralizatzailea izan dela berretsi eta aldebikotasunaren falazia agerian gelditu dela nabarmendu du. Alduguk PSNek eta PPek ere Nafarroako kontu ganberaren alde egin dute. Eta albiste ona gure hizkuntzari dagokionez euskararen datuak hobetzen ari dira Nafarroan, inkestak eta neurketak diotenez ezagutza handitzen ari da orokorrean. Geldialdi sentsazioaren aldean pausoak ematen ari da euskara Nafarroan, euskaldunen kopurua handitzen ari da pixkanaka batez ere gazteen bitartez eskola dela medio. Erabilera geldialdian egonda urteetan eta jaitsiera zantzuak ere agertu dira, baina azken azterketek adierazi dute erabilerak gora egin duela Nafarroan. Jarreretan ere bada mugimendua, aurkako bidean. Euskara sustatzaren aldeko jarrera jaitsi eginda azken inkestan eta kontrakoa igo. Nafarroan 69.000 lagun dira euskaldunak, herritarren 13%. 1981an 40.000 euskal hiztun ziren, herritarren 9.5%. Beste 10% gai dira euskara ulertzeko, naiz eta ez diren hitz egiteko gai. 55.000 herritar.
Bikoiztu eginda haien portzentajea 25 urteotan eta kopurutan ia hirukoiztu. Erdaldun elebakarren ehunekoa berriz jaitsi eginda urteotan, baina gehiengo nagusia da oraindik. Lau nafarretik hiruk baino gehiagok ez dute ulertu ere egiten euskara. Portzentajean erdaldun gutxiago dago, baina biztanleria handitu egin denez, 1981an baino erdaldun gehiago dira. 361.000 ziren urte hartan, orain 410.000. Ezagutzaren evoluzioari erreparatzen bazaio, Euskal Herrian oro har nabari den joera bera ageri da Nafarroan ere. Leku erdaldunagoan ari da euskara pauso handienak ematen. Nafarroako eremu mistoan bikoiztu baino gehiago eginda euskaldunen portzentajea 0.5%-11%. Eta eremu ez euskaldunan ere bai 0.6%-3%. Eremu euskaldunean berriz apenas mugimendurik izan den urteotan 5%-3% dira euskaldunak 0.61%. Euskararen erabilerari dagokionez geldian egonda urte luzetan. 1981ko inkesta soziolinguistikoan Nafarren 0.6 eskasek esaten zuten euskara erabiltzen zutela erdara adina edo gehiago. Harrezkero aldizaldi jaitsi eginda erabilera pixka bat. Kaleko erabileraren neurketari begiratuta 1983an entzun zuten euskara gehien Nafarroan 0.7%, eta ordutik gutxiago beti. Etxeko erabileran ere itxiera islatu zuen mapa soziolinguistikoan. Gorainzko bidea erakutsi dute azken azterketek, baina inkesta soziolinguistikoan 0.6% adierazi dute euskaraz egiten dutela erdaraz beste edo gehiago, beste 0.5% esan dute tarteka aritzen direla. Inoizko erabilera tasa handienak dira. Kaleko erabilerari dagokionez 20 urteko beranzko bidea etenda eta galdutako gehiena berreskuratu dute. Kaleko hiztunen 0.6% entzun dituzte euskaraz. Euskarari buruzko jarreratan badago berritasun bat Nafarroan, aldekotasuna jaitsi eginda lehenaldiz eta aurkakotasuna igo, nolaian nahi ere, duela 25 urte baino nabarmen handiagoa da euskararen erabilera bultzatzeko babesa. Herenak daude alde eta 5-2 kontra, laurdenak pasatxo erdian daude lehen bezala jarrera argirik gabe. Aldaketa horiek ez dira berdin gertatu eremu guztietan. Eremu euskaldunan ez da orain nabaritu aldekotasunean beherakadarik. 3-2 daude euskararen erabilera bultzatzaren alde. Gobernuak euskararekin egindako jardunaz galdetuta gobernu berriaren eragina nabaritu da. Euskararen ezagutza faktore erabakigarria da hiztunen jarrera zehazteko. Nafarroako euskaldunen 182 daude alde, elebidun hartzaileen 141 eta erdaldun elebakarren 123. Adinaren arabera diferentzia handia dago jarreran gainerako herrialdeetan, baina Nafarroan ez dago alde handirik. Eta gai honekin zerikusia duen albiste batekin jarraituko dugu aurrera. Ana Oio herritarrekiko eta erakundekiko harremanetarako kontseilariak adierazi du euskarak behar duen lekua izateko lanean ari direla. Herritarrek eskatuak zituzten aldaketak txertatu dituztela nabarmendu du Oiok, eta aipatu dituen aldaketen artean adibidez euskarari eman zaion bultzada berdintasun arloan sustapen handia egin dela, bake eta elkarbizitzarako zuzendaritza berria sortu izana eta LGTBI kolektiboari arreta eskaintzeko saia. 2018-rako amaituta izan nahi dute berdintasunerako lege berria eta hori izanen da departamentuak izanen duen erronka nagusienetako bat, entitateekin egindako lanak goraipatu du Oiok. Eta euskara bultzatu eta sustatzeko emandako pausuak ere nabarmenak izan direla uste du, leku gehiago eman zaio euskarari, horixe delako gobernuaren naia. Aurreiritziekin amaitu eta elkarbizitza sustatzera pasatzen ari direla dio. Eta komunikazio arloan ere izan dira hobekuntzak, alde batetik Euskal Herria Irratiari zegokion emititzeko lizentzia eta beste alde batetik ETB ikusteko aukerarekin. Generoa modu transbertsalean lantzen ari direla, memoria historikoaren legea eta horrekin batera egia, justizia eta aitortzarako herritarrek duten eskubidea eta herritarrekin bat egin eta parte hartzea sustatze aldera. Albiste gehiago utzizkigu gaurko egunak, martxan jartzeko baimena eman diote Azteoir taldeko autobus transfoboari. Madrilgo probintzia auzitegiak ez du delitu zantzurik ikusi eta ondorioz zirkulatzeko debekua kentzea erabaki du.
Madrilgo probintzia auzitegiak ez du delitu zantzurik aurkitu AZOIR erakunde ultrakatolikoaren autobus transfoboan. Arrazoi horregatik, kautelazko neurri gisa ezarri zion zirkulatzeko debekuak entzea erabaki du. Krisalisek adingabe transexualen errealitatea normalizatzeko kanpainari erantzunez, plataforma ultrakontserbadoreak autobus hori martxan jartzea erabaki zuen. Alabaina, handik egun batzuetara zirkulatzeko debekua ezarri zion epaile batek eta Madrilgo udaltzaingoak autobus transfoboa geldiarazi zuen. Madrilgo kaleetan ondorengo mezua zabaldu nahi zuten, mutile zakila dute neskek alua ez aitzatela engaina. 2017ko uztailaren 14an sinatutako auto horretan erakunde ultrakatolikoa jarritako helegitea onartu dute epaileek. Ildo horretatik, autobusean zabaldutako mezuak desatseginak izan daitezkeen arren ez da delitu zantzurik ageri. Madrilgo probintzia auzitegiko epaileen esanetan mutilek zakila dute eta neske kalua esateak ez du adingaben kontrako eraso suposatzen. Gauzak horrela arauak errespetatzen dituen erakunde batek gurasoei gisa horretako mezuak emandakiokela azpimarratu du autoak. Epaileen esanetan gorroto delituak ez du inolako loturarik ideologia jakin bat izan eta horrekin bat datozen mezuak zabaltzearekin. Hala, oinarrizko eskubideak eta askatasun politikoa kontuan hartuta ere, konstituzioak ez dituela muturreko indar politikoekin bat datozen ideologiak debekatzen nabarmendu dute autoan. Arrazoi horregatik, AZOIR erakundeko autobus transfoboari kautelazko neurri gisa ezarri zioten zirkulatzeko debekuak entzea erabaki du Madrilgo probintzia auzitegiak. Halaber, kaleetan zabaldutako mezuetan ez dutela delitu zantzurik aurkitu nabarmendu dute. Festen osteko irakurketa eta balantze egun hauetan EH Bilduk Sanferminetan erasoak jasan dituzten 12 emakume hauenganako elkartasuna adierazi nahi du. Azkeneko Sanferminetan 12 emakumeek ukituak salatu dituzte eta beste bikaldiz eraso sexistak, kasu gehienetan erasotzaileak emakumeen salaketari esker atxilotuak izan dira. Festen osteko irakurketa eta balantze egun hauetan EH Bilduk emakume hauenganako elkartasuna adierazi nahi du jasandakoaren ostean babesa erakutsiz. Tamalez egoera hauek ez dira berria gure bizitzetan, eraso sexistak, gehiegikeriak eta bortxaketak egunero pairatzen dira gure kaleetan. EH Bilduren iritziz ukatu eta ahaztu ezin den errealitatea da hau. Eraso sexistekin amaitzeko arazoaren sozializazioa, kontzientziazioa, hezkuntza eta salaketa beharrezkoak direla adierazi dute. Koalizioa abertzaletik nabarmendu dute ez dutela aurreko udal taldeen isiltasuna onartuko. Erasoa jasan duten emakumeak bakarrik sentitu dira administrazioarengatik babes falta sentituz. Errealitatea ezin daiteke estali ordea. Nagore Lafaje ezetz esateagatik izan zen eraila pasaden urtean bost gizonek neska gazte bat bortxatu zuten. Aurten 14 salaketa jarri dituzte guztira emakume desberdinek. 14 eraso sexista festen osteko irakurketetan alderdi batzuek aztu edota estali nahi izan dituztela Enrique Maia eta UPN hainbat zinegotziren moduan. EH Bilduk argi du eraso sexisten aurrean kalera irten eta salaketa publikoa ematen duen hiria, udala eta biztanleriaren irudia nahiago duela. Aurrera pauso handiez ere mintzatu da EH Bildu, adibidez, talde feministekin batera martxan jarritako kanpainak beste herri eta hirietan erreferente izaten ari direnak, prebentzioan lan egin, errealitatea ikusarazi eta hiritarra kontzientziatzeko balio duten kanpainak hain zuzen ere. EH Bilduk herritarren, eragileen, peinen eta kolektiboen konpromezua eta lana balorean jarri nahi du, berdintasunaren alde, denontzako festen alde eta erasoen biktimak babestuz kalera irten direlako. EH Bildu eraso sexistak salatzen eta publiko egiten jarraituko du horrelako jokamoldeak erabat desagertu arte. Eta uda honetarako aukera paregabea duzu Zibibo sarean, proposamenen artean argazkilaritza, informatika, arte plastikoak, zumba, yoga eta pilates. Argazkigintza, informatika, patinajea, arte plastikoak, zumba, yoga, pilates eta jogilates. Horra Zibiboxareak helduei udarako egin dizkien proposamenak. Ikastaro gehienak abuztuaren batean hasiko dira eta badira leku libreak.
aurre eta gaztendako abuztuan eta iraia hasieran hiri kanpamenduak izango dira, arrantzaile arduerak baita stamping, body painting, hip hop, smart storytelling eta slack-like lantegiak ere. Interesdunek izena eman dezakete 010 herritarrendako arreta telefonoan 3v.pamplonaeskultura.es eta 3v.pamplona.es webguneetan edo aurrez aurre iriko 7 zibiboxetako edo zeinetan. Guazen orain eguraldiaren pronostikoa zein den ikustera. Gaurkoan uztailak 24, giro hodeitsua orokorrean Nafarroa osoan. Ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da eta temperaturak berdintsu mantenduko dira. Iruñe aldean ere hodeiak nagusi eta ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, 22 eta 14 gradu arteko balioa utziz. Baztanen zerua hodeitsua egongo da eta arratsaldea aurrera egin ahala atertzera egingo du. Ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da eta 16 graduko maksimak eta 13 graduko minimak emango dira. Bihar Iruñe aldean hodeiak nagusi. Euri txikia botako dute eta ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, temperatura asko jeitsiz. Baztanen bihar zerua oso hodeitsua egongo da eta euri txikia edo ertaina egingo du. Ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da eta temperaturak nabarmen jeitsiko dira. Uztailak 24 gaur, astelena, goazen egunak utzi dizkigun albisten errepasoa egitera titularrekin. Nafarroako parlamentuak aho batez babestu du kontu ganberaren jarduna, Espainiako kontu auzitegiari kargu hartu diote eta eskatu duena neurriz gainekoa dela esan. Euskararen datuak hobetzen ari dira Nafarroak, inkestak eta neurketak diotenez, ezagutza handitzen ari da orokorrean. Ana Oio herritarrekiko eta erakundekiko harremanetarako kontseilariak adierazi du euskarari dagokion leku emateko lan egiten ari direla. Martxan jartzeko baimena eman diote Azteoir taldeko autobus transfoboari. Festen osteko irakurketa eta balantze egun hauetan, EH Bilduk azken Sanferminetan erasoak jasoan dituzten 12 emakume hauenganako elkartasuna adierazi nahi du. Zibibox sarearen udako proposamenen artean argazkigintza, informatika, patinajea, arte plastikoak, zumba, yoga eta pilates. Eta bertzerik ez hausia izan da dena, mila eskertzen arretagatik eta astelen hona izan. Gogoratu bihar ez da albiste egirik izanen, gu asteazkenean itzuliko gara, leku berean eta ordu berean, arratsaldeko 3tik aurrera. Aio! Astindu eta edat. Orain ere laktu jogurta gaingabetua 100%. Gorritxon atxedenerako sistema oberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltxoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin Baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Lohitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, Baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 parzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta uraz hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan.
Erratzun Baztango bihotzean Baztan kanpina. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatxu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, asigazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren gainaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzen zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik, modu naturalenean.